Apa, egunon, bueno, ni ananaz, anagoitia naz, erizainen azo indala mar urtetik gitxe gora bera. Erandio neiten dut lan, osasun zentroan, eta, bueno, ni pediatrian nabil lanean. Eta, bueno, hemen ator, ba, segori nire iritzi emoten koronavirus oneri buruz. Kaixo, Ana. Hilabete eta piku luzeko konfinamendua pasada koronavirusari aurre egiteko. Zure ustez egokiak izan dira virusa kontrolatzeko eta ez hedatzeko hartu diren neurriak? Uste duzu beste neurri batzuk hartu beharko zirela? Bueno, ba, klaru dago, osea, neurriek ez direzela nahikoak izen. Baina, egie da, virus barri betala, esteko gula inongo informazinorik, guztiz ez ezagune da, gaur egun, ez dakit berrogeta piku egun edo darogoz konfinamendu honegaz, eta gero eta informazio, oza, egunero gabiz informazio barri egaz, orduen, ulertzen dut, ez dala erraza olako egoera bateri aurre egitea, ez? Orduen, ez dakit, galera gatz bat. Bai, arrazoi duzu. Zein egora aurkitu duzu denbora honetan, ospitaletan eta osasun zentrutan? Zelan bizi izan duzuzuk? Ba, bueno, nik hori izan duten modure, nik osasun zentruan egiten dut lan, orduen ospitalakaz eta residentzikaz konparata nien asain txartu egon, osea, egizan berdot. Asik eran bai izen zala kriston kaosa, mundu guzti ez dakita zerre edo estresata, eskendule jakin zelan inaurre oneri ez, eta baina, bueno, guri adibidez osasun zentroan azikera batetik, kenduzo zu esan kontsulta presentzial guztiek, eta batez begon gara iten kontsulta telefonikoak, osa telefono bidez konpontzen gauzak, eta adibidez pediatrian, egon gara ikusten 15 batera arteko umeak, ba, batez be, txertoan konture, pisuen ganean egon behar ginelako, eta, bueno, ginen, eta garelako, osea, gaur egun lan bardin segitan dugu. Eta, ba, bueno, egunetik egunera, agendak antolatzen, eta osasun zentroatan, batez behin dan lana izen da kontentzino lana edo, ez dakit zelan esan ez, kontentzino lana. Baina hori heldu arte, oza, lankide asko gaizotu dire, ba, ez dugulako hasikeratik informazio hau eukin. Bueno, eukin dugu, baina igual neurrik ez dire sartu ondo hasikera batetik, orduen ikusten egon gara gaizo asko positiboak zirenak. Taiakin barik. Eta jakin barik, klaro. Orduen, ba hor egon da purbet, hor da purbet, oza, lehen maiako, lehen arretako... Nakoa, bai, arazoa, arazo dozu. Bai, bai. Gero, ez dazte urtetan, zena esaten da... Osasun zentroatan, egin da ana da aldarri biten jarduera banandu inda aldarri biten, ez? Alde batetik ikusi dugu, ba hemen presentzialak hori esan dugu zenak adibidez umeen kasuen 15 betera arteko edo beste kasu espezialen gaitik, ba ikusi dugu hemen baia sintomak eukidorezan beste ume guztiek egon, oza, bota dugu edo ikusten egon direz lehioa eta mungiko osasun zentroetan. Orduen, ba, holan banandu dire zapurbetez, osasun zentru garbiek eta zikinek edo... Bai, holan esaten dugu. Bai, holan esaten dugu. Ja, motz dau, bai, holan da. Bat ez be, ba, ez nazteko, ez jente garbiek eta zikinek. Eta, bueno, niri pediatria aldetik, ba, pena handi emondozte, ba, akauen konsultara tozen umeak, ba, zindosuz, ez dakit, zindosuz ikutu hainbeste, edo zago bizkontu handi hau bat egaz, umeak eltzen direz eta zu maskaria gaza, oso akauen eurentzako be, dana, oso akauen gatzau da dana. Baina, bueno,
Barkatu, es que justo bideoa moztu indazku eta nos hemos quedado ahí colgados. bueno, ba hori egot, esaten egona zena. Ba hori, umeak datozela eta hau ikusten gaituztela ba, maskariakaz, es un kristo. Es un kristo eurentzako bere bai, itxaron gila bere bai apurbet aldatu berri zen dugu, jostaiok eukidozu guzen jostaio guztiek bat asko bota egin berri zen dugu, beste batzuk orde, oza, umeak ez teki hemen bere zesta egin erraza. Tristea bada. Bai, tristea bada. Eta orduen, pandemia guztionek edo konfinamendu guztionek eurengan bere bai ondorioak ikingo egongo, osea ondorioak egongo direla umeantzako bere bai, ez? Ba, ez dakit hortik leidu dut, ez dakit non. Leidu nauen esaldi bet esaten zauena erderaz da, pero es lo común es la pandemia infecciosa y el confinamiento. La diferencia está en cómo nos afecta y en cómo lo vivimos, ¿es? Ba, umeakaz nik eske umetxoena esango dut, eta gauen ez. Bai, guk umetxoekin lan egiten dugu. Bai, orduen, ba, klaru dau, ume bat bizi dala egoera desberdin, bakotxa bizi dala egoera desberdin batean, bai, bai, gurasoak basko lana galdu deurie, edo zelako, segun zelako lana dekien etxean da biz, edo ez, estresa, zelako gaitasuna dekon familia horrek estresaria aurre egiteko, non bizi direzan, base askok, bai, igual bizi direz baserri baten, edo etxe baten, igual beste ume batzuk egongo direz ez, edo jardin txuekin. Edo balkoia duzu, edo ez. Bai, eta ba, beste batzuk, oza, badauzkazuek eta asko, bizi direzela etxe baten, aita edo amagaz bakarrik eta bizi direzela ba, alokatute habitazio baten. Eta hori da super tristea. Base ez dire segun bi, o sea, umetxo guztiek ez daukate ordenagailua. Horregatik wifi kontu bere bai. Orduan, bueno, hor da biz, eske hor sartzen bagara, bueno, orduan ba hori, ez dela erraza eurentzako bez eta nik uste dut abizela egiten super ondo, o sea, guk hemen ikusi dugune super ondo. Eta hori osasun zentroan, bestetik ospitale, osea ospital aldetik base residentzietan eren askorik sartungo, oso tristea da residentziena. Ospitaletan eta ba zer esango dut? Ba, un desastre. Un desastre, así que eratik, osea material falta, material txarra, dana txarto, o sea, gentea negarrez etxera, lankideak negarrez etxera, pues porque al final te sobrepasa la situación. Orduen batez ere segurtasun neurrik falta. Bai. Eta nik adibidez, osea, mediku asko hartu berri sendores erabaki betzuk, osea, beren bizien ez orela pentsako, ez? Eta nik adibidez lagun beteko te Gasteiz, lagun min betekote Gasteizeko ospitalean laniten, eta berak ere kontasosten, ez? Ba, zikeran, epizauen kontaktu iztu, mediku bategaz positibo izen zana, eta etxera bota zoren. Amala begun, etxera, tal, salgaz, tal, bueno, vale. Bueno, ba, amala begun da ostean, tesain barik, que tengo que decir, gaur egun, berrogatapiku egun da ostean, niri ez tostiela tesik, eh? Niri ez, nire osasun zentruko inori, ez, bueno, eginari, ez tostuein. En fin, y a otros bien de teses. Ahí lo dejo. Bai, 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 arrasuloso. O sea, barri tengo, bai, es que... Es da barri egite como es. Orduen, hori, nire lagunen kontue. Handik eta malau egunera, lanera vuelta esan, eta bera dau planta baten, dana direzela COVID positiboak, es? Ba, ondala aste bat edolan, deitu sosten, eta... Parkatu. Bueno, parkatu barriro, be, beste bat sartu da. Eta lan egitena. Bai, osea, orduz kanpo gauz, baina pues eso, en fin. Esaten egona zena, ez? Basela nire lagune dauen lanean hori eta deitu sostela. Deitu sosten esaten, "Ana, estoy volviendo a hacer la compra y es que me ahogo, o sea, estoy que no puedo respirar." Bueno, vas deitu zauen salud laboralera, hasta que se lan esaten den euskeraz. Eta egin zautzien froga, eta froga egin da ostean, bueno, negatibo mozauen, ez zautzien
ondo hartu, base akauen froga hori ondo hartu berda, osea, es una muestra que es un poco rollo. Ondo egin behar da. Ez da modu batean horren. Bai. Ez da erraza ondo hartzeko. Eta, bueno, el salud laboralen esan sotzien barriro inbarko zala, baina beran medikuek, beran osasun zentruko medikuek esan zauen ezetz, ez nahikoa zala, negatibo horregaz, eta lanera buelta zan, con todos los positivos. Olgak adibidez beste ezagun bateko, emon dauela hiru biderrez negatibo eta edo bi biderrez, bi izen direz, eta hirugarrenean positibo. Bai. Hori, bi biderrez negatibo eta hirugarrenean emon zauen positibo orduen. Ez que, ez tan difícil? O sea, bai, frogak ez dira bai, oso bai, seguruak ez dakit. Orduen, ba, ba, hori, ba, holan. Ba holan, gauz. Bueno. Hola, a ber, beste galdea. Hola. Jendeak sortziretan txaloak ematen ditu zuei indarrek eta babesa emateko, zelan ikusten duzu? Ba, bueno, nire iritzi honek igual ez da grazian dirikingo, baina nire iritzi edales eta aukera dekoteles, ba. Lehenango egunean, ba, bueno, ikusten duzu, eskertu iten duzu, ez, edo gesto ez dakite polit bet modure ikusten duzu, ez. Baina, bigarrenean ja ez, osea, nitzako sobran dauz. A ber, eurek egiten dagoela, intentzino nagaz eta guzti hori, baina nitzako sobran dauz. Ondo ikusten dut aldarri batetik, ba, ikuspuntu desberdin bategaz, ez? Akauen sozialak gara. Bai, denok batera gaude gaute. Bai, beste zure osokidea ikusten dozu, ez dakit, ba, musika jartzen dozu, edo trago betartzen dozu, gure dozune balkoitik balkoire, edo lehiotik lehiora, gure dozune. Baina, hori guze bata, baina bestea da, kezi aplauso sanitario, kezi lasekia la polizia, desde kuando? Osea... Gure lana da. Desde kuando? Orduen, ni erizaininaz nik gure dotelako, nik gure izen nahuelako, guztetan daztelako, nik aukeratu dotelako, oza, ez que ez dakizelan esan, nienaz ni heroina, ni historias de esas. Ni oin, martir. Ya te digo. Oin, langi hau dekotela? Bale, edo, bale, bai, hori holan da. Baina, ez que, komparatiba da tingo dut, ez? Ba, igual, tabernari batek, beran sortzi hor duten, edo ez dakizen bat hor duten, jarretzen dauz egun baten, hiru kafe, eta hurrengoan amagos kafe. Que pasa? Es lo que hay, o sea, a veces toca más, otras menos, o sea, orden, gure lana da, eta ez dut uste beharrezkoa danik horrek txaloak, badaki jentak hori, esan dutena, intentzino nagaz egiten dauela, baina hori. Eta beste gauza bat, honegaz lotute, hasik eran egon zirela eskatzen hori sinadurak eta batzeko con el fin de cobrar un plus. Un plus de qué? Un plus de qué? O sea, akauen, o sea, plus hori emon behar dauen jenteari edo lan barik lotu dan jente horreri edo, es que no sé, es nago. Bai, nik ere zurekin batera dauz nago. Akauen moskiaten dauz eta zogre. Baina hori, ez dueko lasen txurik. Bai. Gauza bat, ezautzen duzun osakidetza asko aldatuko dela hemendik aurrera uste duzu? Bueno, ba, ez dakit, espero dut baietz, edo zikeran osasun neurri horrek, ba, hobetzea, edo espero dut honetaz ba ikestea, ez? Bai, hori da. Agian lan egiteko modua aldatu daiteke, gaur egun bai, telefonoz... Telefonoz asko konpondu alda, eta... Ez daudean beste larrialdiak, gauzak ez dira batzutan nahi larriak. Ez, hori da. Hori da. Bai, bueno, hori ikusko da, porque... Bale. Eta zeo zer gehiago komentatu nahi dugu gure duzu? Ba, geuze pare bat gure dotez komenta, aldarri batetik guanteak eta maskarian konture, bueno, etxeko maskariak, maskaria horrek, ba, uste gote moten dozkuezela segurtasun faltxu bet, ez? Akauen jartzen dugu eskularroek eta moten dago, gala, venga, puedo tocar todo, tal, eta ez, oza, kontu gazibili bergara, eta nire aholkue, distantziak mantendu, 2 metroko distantzia horrek mantendu, beti guanteak edo maskariagaz edo bardindazte zer darosun, baina beti 2 metro horrek, eta higiene manos, oza, eskuek garbitu, baina momentu guztien. Txera zazenean, edo estakin hori zazenean, alkohela, gure dozune, baina hori, higiene horriek.
Eta gero bestetik, ba komenta hori, ez, haserre usin hori edo dauena kalean, beste aholkutxu bet, menos txibatazos y más preocuparse de lo que hace cada uno, sin más beste barik. Eta, bueno, amaitzeko, ba, hori eskerrak emon, nire iritzi entzuteagaitik, seguru nagus asko eskapetan aztezalak, eta hori, mesedez eskatzen dutzuet ez galtzeko konfidantza hori, ez, gugan, eta, base, akauen iten gabizena da, ba, gure eskuetan dauen guztie, eta dakigun hoberen, oza, eta zimaz, beste barik, eskerrik asko entzuteagaitik, eta laster ikusko gara la kaletik. Mila esker zuri, Ana. Agur.